ekingo diogu urrengo elgarrizketari. Bueno, aurrekoan ibili dira, ibili gara, zerbitzuak euskeraz, nola ulertzen ditugun zerbitzuak euskeraz, eta orain, bueno, gure asmoa zan jauzi egitea euskaraz lan egite horretara, ezta? Bueno, aipatzen ari gara, une oro, 2019 dekretuak berak ere jasotzen du euskara zerbitzu hizkuntza eta euskararen hizkuntza. Oraingoan ere, bi errealitate soziolinguistiko, kasuetan juridiko ez, baina bai, soziolinguistiko desberdinetan lan dabiltzan teknikariak bildu nahi izan ditugu, ez? Batetik, Manex Agirre Aramaiotarra, atzo susto txikia eman zigun, bueno, pues, PCR egin behar zuela, eta bar, eta bueno, ba, da espadare, PCR negatiboa, ojala, negatiboa izatea, ba, bueno, pues, eta bai genuen, ba, zera bidez teknologia berriek eskaintzen dizkiguten zera, tresna hauek baliatuz, ba, online egingo du zera, bere hitzartzea. Euskal Filologian eta Literaturaren Teorian eta Literatura Konparatuan lizentziaduna da, AEK-an ibilitakoa, Emun Kooperatiban ibilitakoa, eta gaur egun Gorbeialdeko kuadrillako euskara teknikari lanean dabil, bueno, badara matzaia 10 urtetik gora, gainera berari, bueno, hau prestatu genuenean, epatu genion, bueno, pues, gehien bat Arabako ikuspegia do, emateko, eta orduan Arabako zera desberdinak, bueno, urratze o praktika desberdinak partekatuko ditu. Eta hemen bai, ondoan, badakagu Maite Zarate Álvarez, euskara teknikari lanean ari da 87-tik, hainbat udal, mankomunitate eta enparauetan, ba, bueno, 82-az geroztik, Bermeoko udaleko teknikari eta zerbitzu buru lanak, 89. Abai, bai, 89. Zer, 87. Bueno, 89an eta zera, ordutik badabil. Bueno, kasunetan ere, hori, gure, bueno, elkarrizketa presentari ginela, pues, lehenengo galdera, pues, aurrekoan bezala, antzeko galdera ingenion gere buruari, ez? Zertaz ari gara, lege, euskaraz lan egin horren barruan, ze ulertzen dugun, bai Bermeoko udalean, eta bai, modu zabalago batean Arabako udalean, baina gian, lehenago eta pare bat minutu hori erabaki dugunez, hori, udal bakoitzaren ezaugarriak edo partekatzeko bai askatuko nizueke, pare bat minutuan, apurat, bueno, bakoitzaren realitate hori ere partekatzea lehenengo galderari erantzun aurretik. Hortaz, Maite, azizu, hemen zaitu dela? Bueno, ba, Bermeo, Bizkaiko kostaldean dagoen herria da, jakina denez, 17.000 biztanle eskaz dauzka. 16.800 da zeo zer. Euskaldun kopurua 173 bueltakoa da. Kanpoan jaiotakoen kopurua 111. Euskaraz ez dakitenen kopurua 112 bueltan dago. Eta erabilera askoz ere urriagoa da. Azkenengoko kale neurketan 134 eskaz neurtu zen. Oraingoan ikusiko dugu. Periferian bizi gara, bai Bizkaian eta baita ere ba, euskararen alorrean esango genuke. Ezta? Bueno, gure eskualdea jakintzaz edo gaitasunari dagokionez nahiko euskalduna da, baina erabileraz egia esan da bueno, ba, harreman handia dauka hain euskalduna ez dan Bizkaiko partearekin eta hori dela eta bueno, beste faktore batzuk ere eraginda, baina horrek ere eragin handia dauka eta erabilera egia esan da urria da eskualde osoan. Tradizionalki Bermeo zaharrantzatik bizi izan da, baita ere mendialde eta garrantzitsua dauka baita ere, baina arrantzatik bizi izan da. Azkenengoko urte luzeetan gainberan dago arrantza, eta badirudi, bueno, zerbitzu alorrean ari da batez ere, eta badirudi turismoa, Lasarten ez bezala, ba, turismoa gora doala. Are gehiago, pelikula hori egin zutenetik Gaztelugatxen, bueno, pandemia alde horretatik ondo etorri da, hor moztu indalako pixkat jende kopuru izugarria ara joatea, baina
Egia esan da, bueno, horrek eragina handia izan du, eta hizkuntzaren aldetik esango nuke ez onerako. Bueno, lan hizkuntzaren inguruan berba egiteko, ba, nahiko nuke aitatu, bueno, ba, udalaren ezaugarri nagusia zein dan. Udalak batez ere langilego propioa dauka. 276 lanpostu ditu udalak, hoietatik 256 daude beteta, era batera edo bestera. Eta, bueno, 276 lanpostu hoietatik, lau izan ezik beste guztiek derrigortasun data ezarrita daukate. Hizkuntzeskakizuna egiaztatu duten langileak dira 180, 99 eskas batek ez du egiaztatu, eta beste 111 bat gorago egiaztatuta dauka. Bueno, ez dut nahiola datu askorik eman, baina behintzat uste horrek balio duela pixkat kokatzeko zein neurritan mugitzen garen. Zerbitzu gutxi daude kanpora, kanpoko kontratazioen bitartez eman da. Gizarte zerbitzuak langile propioekin ematen dira, kiroldegiko zerbitzu gehienak ere langile propioekin eskaintzen dira. Orduan, bueno, alde horretatik lan hizkuntzari begira, nik uste dut hori badala, ba, abantaila handi bat, eta hori izan da alde eukidogun faktoretako bat. Ze, bueno, ba, erresagoa da, azken batean langile propioak daudenean ba, eurakin lan bate planteatzea, bestela baino. Bueno, horrekin... Horrekin hasiko gara. Horrekin hasiko gara, hori da. Gehiago datuko diguzu. Manez, hori da, azalpen laburtxon bat, eta gero, zure kasuan egia da, bueno, segitara ba oso hartu, baina, bueno, zurea da itza. Bale, eskerrik asko. Bueno, PCR-a negatiboa izan da, eh? Oso no. La kontua da emaitza berandu iritsi dela eta ezin dudala joan, baina, bueno. Eskerrik asko antolakuntzari aukera hau emateagatik, ze benetan estimatzekoa da, alegina. Bueno, Arabaren ordezkari izateko tituloa daukat, eta zaiatuko naiz alden moduan hori betetzen. Bueno, ezagutuko duzu da Araba, klaro. Arabarren bateri igual egongo da hor. Nik Gorbei aldetik nator, Arabako iparraldetik. Bertan egiten dut lan, eta bertan bizi naiz, Gorbei aldeko kuadrilan. Nahi baduzu eskualdea ere deitu. Eta, bueno, horrekin esan nahi dudana da, Araba benetan anitza dela, ez? Bueno, beste dozen lurralde bezala. Bai geografikoki, bai soziolinguistikoki ere bai, esango nuke. Ezin direla kuadrilla edo eskualde guztiak bueno, pakete berean sartu. Eta, bueno, anistasun hori esango nuke ikusten dela ere bai, beste ardatz batean, eta da landa eremuaren eta eremu urbanoen arteko talka handi badagoela, ez? Gure lurraldean. Alde batetik Gasteiz dago, bueno, biztanleen 180 hartzen duena, eta edozein gauzatarako erreferentzia dena ia denontzat, igual hor Aiaraldekoak eta neurri batean Errioxakoak bueno, beste referentzia gune batzu dituzte, baina bueno, hori da, ez? Gasteiz eta igual beste bigarren mailako herrigune urbanoagoak ere bai. Laudio, Amurrio, neurri batean Agurain ere izan daiteke. Eta gero dago gainontzeko guztia, eta gainontzeko guztia da landa eremua. Herri txikiak, kontzejuak eta bueno, naiz eta geografikoki sakabanatutako biztanleria daukan leku bat izan, bueno, administratiboki ondo antolatutako herrialde bat dela esango nuke. Ondo antolatutakoa, bueno, kontzejua daudelako eta herri txikienean ere badagoelako administrazio egitura bat, gero ez naiz hartuko, ba,
bakoitzak daukan pisu espezifikoaren aldean, ez? Beti irabazten du handiak eta txikiak galdu, ez? Baina, hori beste kontua da. Orduan, hori guztia Euskal Gintzan eta Euskal Teknikarien lanean ikusten da, ez? Islatzen da eta guk horren kontziente izan da egin behar dugu lan eta bueno, horretan saiatzen gara, ez? Kuadrilla bakoitzan teknikari badago eta administrazio handietan edo udal handietan, ba beste euskara zerbitzuak beste dotazio batzuk ditu, ez? Gutxi gorabehera hori da bertako egitura. Eta bueno, arkezpen modura hori, lan hizkuntzaren inguruan nahi baduzu aurreago jarraituko dugu. Ados, bueno, ja egin diguzu zure oraingo radiografia, baina bueno, egia da, Bermeo ja badakala eskarmentua, zain dute hizkuntza politikan eta euskaraz lan egite horretan, ez da azkenean egun batetik besterako prozesu bat azkenean, euskaraz lan egitera iristea, erabaki baten ondoriozko zera bat, edo hainbat erabakiren ondorioz iritsi da Bermeoko udala euskaraz lan egitera. Teneko genuk igual partekatzea, zegi prozesu hori, ez ikuspegi diakroniko hori, ez nola izan den, bueno, euskaraz lan egitera iristeko prozesu hori zenolakoa izan, zegi hori ere interesgarria dela, zegi behin hori lortuta, bueno, nola iritsi den Bermeo zera horretara, estadio horretara. Ba, nik esango luke Bermeo nahiko aintzindaria izan dela hizkuntza politikako hainbat neurri hartzen. Eta bueno, lehenengoko udal hautatuak izan zirenean, 1977-1978 horretan, ba, lehenengoko neurriak hartu ziren orduan. Bueno, lehenengoko neurriak izan ziren, ba, kale izendegiari buelta bat ematea eta kale izenak euskeraz jartzea. Gero 80ko hamarkadan, bueno, oso urte intensoak izan omen ziren, ni ez naiz bermiotarra, eta beraz ez daukat bizipen zen, zuzenik urte horietakoa, baina bai, bueno, handik edo hamendik jaso izan dudana izan da, 80ko hamarkada ere indarrez sartu ziren hizkuntzaren ikuspegitik udalean. 81ean hor badago akta polit bat nun egiten duten olako hausnarketa bat ba, euskararen egoeraren inguruan. Bai, udalerrian eta baita ere udal barruan. Eta ja, orduntxe esaten dute beharrezkoa dela udalaren jarduna edo funtzionamentua erabat gaztelania zen orduan, ez da? Beharrezkoa zela, nola baiteko borontade bat eta konpromiso bat sustatzea bai arduradun politikoen aldetik eta baita ere funtzionarioen aldetik euskerari bere lekua emateko eta hortaz erabaki zuten euskara eskolak ematea udal enplegatuei funtzionarioei. Somatzen zuten ez zegoela hola interes handirik ez maila politikoan da ez da langileen aldetik eta hori sustatu nahi zuten. Orduan, bueno, horrekin batera ere itzultzaile bat kontratatu nahi zuten eta bueno, abade bat kontratatu zuten horretarako, hori pentsatu zuten zala pertsonarik egokiena eta abadea prest zegoen ere dirurik kobratu gabe ere lanean aritzeko, baina bueno, erabaki zuten kontratatzea eta diru bat ematea bere lanaren truke. Eta hori 81ean, kontuen izan 82koa izan zala euskararen legea. Osea, legeak, oinarrizko legearen aurretik ere, ja hor ari ziren mugimenduan. Horre gero 80ko hamarkada horretan itzultzaile bat ere gero, itzultzaile zibil bat, osea, kontratatu zuten, ez erlijio arlokoa, eta baita ere, horria lehenengoko pausuak eman ziren, baita ere, euskara teknikari bat kontratatzeko. 80ko hamarkadan,
bueno, 80-ko hamarkada izan zen pizkat araugintza, ezta? Bai, maila orokorrean, ba, euskararen legea garatzeko, ba, dekretuak eta etorri zirelako alde batetik, eta baita ere bertan udalean, ba, ordenantza egin zen, euskara teknikaria, teknikari bat kontratatu zen, gero jubilatu zen, da gero 89an ni sartu nintzen, osea 80-ko hamarkadan. Eta 2000-ko hamarkadan hor batez ere plangintzari eman genion garrantzia. Hor hasi ginen, kontuan izan behar da, 84an UEMan sartu zala ja, udala, eta bueno, ba, ordundik aurrera baita ere plantatzen hasi zen, bai udalerria euskalduntzeko eta udalerrian euskarak beran presentzia eta beran jardun edukitzeko, baina baita ere aldi berean eta UEMaren hasierako lan handi bat izan zen baita ere administrazioa euskaraz jartzea, ezta? Da orduan hortik ia, bueno, ba 80 2000-eko 2000-2010 bitarte horretan batez ere ba, plangintzak egiten hasi ginen, bai maila orokorren eta baita ere udalean. Da horrek ekarri zituen onura guztiekin. Bueno, ordurako 80-ko hamarkadan baita ere hizkuntza eskakizunak jarri ziren, derrigortasun data, hori lan guzti hori egin zen. Orduan, bueno, hor ikusten da oso argi, pizka eta hamarkada ze nolako bilakaera egondan, ezta? Araugintzari heldu zitzaion, gero plangintzari, pizkatalbak gaur goizean oso ondo marrastu duen bide horretatik, guk bide horiek pasatu ditugu, eta ekintzaren, esango nuke fase guzti horietan baita ere, ekintzaren kontua eduki dugula. Ekintzarena, esango nuke, 2010-ko hamarkadan eman genuela, batez ere, jauzi polit bat, eta hor bueno, pasaginan pizkat kudeaketatik elkarrekintzara esan daigun, ezta? Hizkuntza lidergoaren inguruan asko lan egin genuen hamarkada horretan eta lortu genituen gauza polite asko esango nukenik. Baita ere lortu genuen, bueno, ba, euskara sailaren nolabaiteko bilakaera bat baita ere. Euskara beraren bilakaera baino lan egiteko modua aldatu genuen, ezta? Pizkat bueno, ba, aurreko hamarkadetan gehiago zen guk lan egin, lan, osea, egitetik eragitera pasa ginen, ezta? Guk lan egin, guk lan gauzak proposatu eta gero atzetik egon ia jarraipena egiten planteatutako kontuak egiten ziren edo ez. Hor aldatu genuen eta gehiago hasi ginean pizkat bueno, ba, lan proaktibo bat egiten, ezta? Pizkat laguntza izaten departamentu guztietan, baina ez horren beste guk zuzenean gauzak proposatzen. Bai, hasi ginean, ba, bueno, ba, departamento bakoitzak berak zehaztea beren helburuak, urteko helburuak, eta horiek, bueno, ba, lantzeko ba, laguntza ematen. Orduan hor, jauzi haundi bat eman genuen. Eta orain 2020-ko hamarkada hasiera honetan, ba, nik uste dut hor faktore garrantzitsu, oso garrantzitsu dagoela da, bueno, ba, goizean albak ere aitatu dituzen faktore biak, ezta? Berzentralizazioa eta horrek ekarri duen Espainiako legeen eragin handi hori eta ba, kontratazio legea, diru laguntzak eta gero administrazio elektronikoak bueno, ba, ekarri ditu aldaketa oso handiak eta esango nuke, ba, oraindik ere ez diogula tamaina hartu eta bueno, ba, egokitzeko bide baten sartu beharko garela, premia handiz gainera ere. Esker, Maite. Manez, bueno, Arabako gaur, esan duzu Arabako embaixadore zarela gaur, zeute hainbat herritakoa eta hainbat errealitatakoa, baina bueno, egia da, bueno, Urarteko solasaldia egin genuenean hori ez, bazen Arabako aldarri bat, eta zuke hemen egon egarren ezenua, Arabako udaletan ere
badagoela euskaraz lan egiterik, baldintza desberdinak dira, baina urratsak egin izan dira, ez? Ta bueno, horre zein izan dira zure ustez euskaraz lan egiteri begira hor udaletan bueno, egin izan diren urrats interesgarriak edo. Bueno, nik uste urratxik interesgarriena eta igual kostosoena, eta bueno, ez nuke esango Arabako kontu bakarri denik, bueno, da, benetan jendeari ulertaraztea zer den euskaraz lan egitea, ez? Azteko. Administrazioan aldaketarako kultura ez da ez dakit nola esan. Ez da administrazioaren ezaugarri bat izan, ez? Berezkoa. Nahiko konservadorea dela administrazioa esango nuke, oro har, ez? Funtzionamenduaren aldetik eta egitura aldetik eta izaeraz berez, ez? Orduan, ba bueno, euskaraz lan egitearen proposamena, bueno, irautza bada, ez? Administrazioarentzat. Bueno, da zen nahi duzuen lekuan jarri nahi duzuen denbora lerroan jarri hori, ez? Guretzat oraindik bada irautza bat, ez? Arabako administrazio gehienentzat esango nuke, ez? Orduan, kultura hori edatzea, ez? Euskaraz lan egitearen kontua edatzea eta euskaraz lan egitearena ez dela euskaraz zerbitzuen ardura bakarrik zabaltzearena da pauso bat oraindik ez duguna bukatu, pausoa hanka luzatuta gabiltza, ez? Denbora guztian ia pausoa noiz emango, baina gutxienez hanka luzatzen hasi gara, ez? Ze claro, elebitasun indizeak eta langile elebidunen derrigortasun datak eta kontu horiek mundu guztiak dakizki administrazioan esan nahi dut. Administrazio bakoitzeko idazkariak oso ondo dakizin den bere indizea, bere erakundearen indizea eta bete behar duen kupoa, ez? Eta bueno, kultura hori bai dago edatuta, baina euskaraz lan egitea zer den oraindik jende askok ez du barneratu, ez? Hau da, posible dela eta esango nuke gainera oso edatuta dagoela, langile elebidunez betetako administrazio batek ez duela bermatzen euskaraz lan egingo duenik, ez? Horretara noa. Orduan, bueno, hor dago gure erronka nagusi bat, Arabako Euskara Zerbitzuak esango nuke orain dela dozena bat urte orokortu zirela, ordura arte administrazio handietan bakarrik zeuden Euskara Zerbitzuak, baina esan dudan bezala orain dela dozena bat urte Araba osora zabaldu ziren Euskara Zerbitzuak, Euskara Teknikari batzuk hasi ginen lanean, eta horra seginen pixkat, ba, bueno, gai honi bueltak ematen, ez? Hau da, gure lana bestekin batera partekatu eta sistematizatzen, helburu komun batzu jartzen, eta bueno, hausnartzen ere bai. Euskara zerbitzu hizkuntza alde batetik eta euskara lan hizkuntza beste alde batetik nola egituratu eta nola sistematizatu pentsatzen, gurea bezalako ezaugarriak dituen lurralde batean, adibidez. Eta gurea bezalako administrazio mota anitzak dauzkan lurralde batean. Eta hori nik esango nuke ikusten dela administrazioan, ez? Baina, bueno, esaten dizu da bezala, nahiko berria da, ez? Ez daukagu ibilbide historiko luzerik, baina, bueno, hor dago. Eta egia da, administrazio handietan lehenago, baina administrazio txikietan noski euskara zerbitzu hizkuntza bezala orokortzeari ematen zaiola lehentasuna edo eman diogula guk eta bueno, zerbait presazkoa baldin bada eta lehenetsi behar dena hori da, ezta? Logikoki, hau da, herritarrak euskaraz jaso behar du zerbitzua, ez? Eta esango nuke
orain dela dozena bat urte aterrizatu genuenean, bueno, aldaketa txiki pare batekin eta lau bost eztabaidarekin hori gutxi gora bera lortu zela, ez? Bat ematek igual belarritatik tiratuko dit, baina bueno, hau da, ordurako ja arduradunek eta ez dakit, administrazioan urte batzuk bazera matzaten funtzionariek eta hori bazekiten horrela izan behar zela, ez? Bueno, ematen du gauza absurdoak egin naizela esaten, baina bueno, hori ere pasa genuen, ez? Hau da, kanpora begira udal batek elebitan funtzionatu behar duela, ez? Hori hor zegoen, ez? Ba, oinarri moduan hor zegoen, orduan etzen hainbeste kostatu utxuneak zeuden lekuetan utxunei konpontzea, ez? Baina bestea, ba oraindik hor dago eta oso zaila da buelta ematea horri, ezta? Elefantearen irudia aipatu nahi nuke, askotan aipatu da euskalgintzan, ez? Lan mundua dela, euskararen elefantea hor dagoela, gela batean sartuta, baina ez dugula ikusten. Bueno, guretzako administrazioan lan hizkuntza izan da elefantea, ez? Eta bueno, kultura aldaketa hori iruditzen zait gakoa dela, ez? Eta hori lortzen dugunean, oraindik rekorrido luzea duen lan bat da, baina hori lortzen dugunean esango nuke aurrekoan zerbitzu hizkuntzarekin bezala aldaketa txikiak eginda, ba gauza asko lortu ahal izango ditugula. Baina oraindik asko falta dela esango nuke. Ados, emaite zuen kasuan, bueno, egia da, bueno, epatu dituzulen, ez? Zeintzu diren datu soziolinguistikoak, zeintzu diren gaitasunak, zure ustez badago, egon diteke, bertan, alegia, Bermeoko inguruneari lotzen ez aizkion, zaite, praktikak, beste udal batzuetarako aplikagarriak ez daitezkenak, alegia, azkenean guneko genuke mendik, ezagik, praktikak edo ataratzeak askotan errealitateak ere baldintzatzen du, zain dute, zure ustez badira, edo azken hamarkadetan, bueno, zue gaur eramaiten zuen praktikak, inguruneri horren beste lotzen ez aizkionak. Guretzen zaizu, zeo zer? Bai, bueno, ezinbestean baldintza soziolinguistikoak, bueno, horiek ere baldintzatzen duten neurri handi batean, ezta? Zegoera soziolinguistika dauen, ba, abia puntua bat edo beste izan daiteke, orduan, ez da gauza bera, manesek eta araban daukaten errealitatea, edo esango nuke Nafarroko herri txiki euskaldun batean bastan aldean egongo dana, edo Bermeon egongo dana, ezta? Orduan, bueno, pues abia puntua bai garrantzitsua da eta baldintza soziolinguistiko gitxienezko batzuk behar dira, ezta? Hau da, ze azkenean pertsonak lan egiten baldin badugu, ba pertsona horiek ere bueno, ba jakin nahi behar dute euskeraz lan egin ahal izateko, ezta? Baina horrez gain guk identifikatu ditugu beste faktore asko daudela, ezta? Eta bata da borontatea, ez? Borontatea egotea, ba, alde batetik borontate politikoa eta langileen borontatea baita ere. Eta, bueno, gero estrategia batzuk eta asko erabili leikez baita ere borontate horiek mugiduera egiteko, ezta? Baina behintzat, oinarrizko borontate bat bai egon behar da, gogo bat egon behar da, nahi bat egon behar da, nolan behiteko atxikimendu bat egon behar da, bueno, lana euskeraz egin leikela sinistarazteko, ezta? Eta sinisteko, ze egia da, administrazioa oso geldua dela manez esan duzun moduan, eskate ez da bat ere erosua, hola pantalla batekin berba ditia, baina, bueno, hori ere egia da, eta asko kostatzen da mugitzea, ez da, eta
bueno, ba, danok gure konfort egoera horretan oso ondo gaudenez, ba, mesedez neri ez ikutu, ezta? Hori badakigu askotan ba, geure roletik zenbat bider entzun dugun, ezta? Eta zenbat bider somatu dugun, ona ez etorri arazoak emoten, ze, klaro, joaten zaren bakoitzean zerbait eskatzera, zerbait ikustera, zerbaiten bila, ba, euskararekin zer ikusirik ez daukatean beste gauza asko ateratzen dira. Eta orduan, bueno, jendea ez da oso eroso sentitzen da. Bueno, orduan, bueno, hor gauza asko mugitzen dira, baina borontade, nolabaiteko borontade bat egonein behar da. Borontadearekin badakigu ez dela nahikoa, ze borontadea handia euki dezakegu, baina hor erabakimen bat espaldin badago horren alboan, ba ez dago zer eginik. Orduan erabaki sendoak izatea uste dut garrantzitsua dela, eta ez bakarrik momentuzko erabakiak, erabaki hoiei denboran eutzi egin behar zaie. Ze, bueno, ba, ikusten dugu baita ere, udal baten martxan, laurtetik laurtera, ba, gauzak aldatu egin daitezke. Orduan, nolabaiteko sendotasunik ez daukaten erabakiak, berez jausten dira. Orduan, erabaki hoiek ere nolabaiteko sendotasun bat eku behar dabe. Uste dut baita ere gizarte erantzunkizunaren kontzeptua ere garrantzitsua dela, ezta? Bueno, gaur goizean ere asko azpimarratzen ari gara, ari garen kontu bata. Azkenean, bueno, ba, udalak herritarrekiko eta euskararekiko gizarte erantzunkizun bat badauka, eta bueno, ba, horri helduin behar dio, ezta? Gero zer gehiago esango nuke, pues lan egiteko ohitura sortzea, bueno, ba ohiturak beste bizitzaren beste arlo guztietan bezala, ba ohiturak sortzeko bide bat egiten baldin badugu, pizkanaka pizkanaka baina sendo eta hortxe pausuak emoten, ba bueno, hori ikusten dugu atzera begiratzen dugunean, ba emaitzak badauzkala baita ere. Bueno, gero oztopoen gainean hitz egingo dugu pixkat beranduago, baina bueno, eta gero esango nuke amaitzeko igual atal honekin, bueno, ba euskara sailak hortxe ba lan proaktibo hori egiten asmatzea be ikustot oso garrantzitsua dela. Orduan, ba bueno, faktore guzti horiek ere nolabait ba lagungarri dira, ba euskeraz lan egin daitekeela, ba frogatzeko. Ados, baina esker. Manez, lehen esan dugu, gauz, zera, badagazuela hor araban euskara teknikarien bilgunea, eta gai hau izan duzu izpide, eta partekatu dituzu ez, euskaraz lan egitea albidetzeko hainbat praktika edo, aurkeztuko zeniguke baten bat? Bai, osatu du zerrendatxo bat, bueno, hori baino lehen igual, zera ez, ez dakit jendeak ze irudiokiko duen Arabako udalena, baina gaitasuna badago, ez? Hau da, gutxieneko oinarri bat baldin badago, eta Maitek esan duen bezala borondatea baldin badago, eta bueno, borondatea ez baldin badagoenean, arduradunen borondatea goitik berakoa baldin badago, ez? Hori ere oso garrantzitsua edo oinarrizkoa baita. Gauza asko egin daitezke. Gauza pila bat egin daitezke, ez? Eta bueno, gure ezaugarri soziolinguistikoak dituen leku batean gauza pila bat egiten dira, ez? Ez dakit, aipatuko ditut, klaro, gauza pila bat egiten dira, baina ez dugu sua asmatu, ez. Guk ere leku desberdinetatik edaten dugu, eta, bueno, bakoitzak daukan egoerari egokitutako neurriak hartzen ditugu, ez. Ez dakit, aipatuko ditut batzuk, Kanpezun, mendialdean, motivazio saioekin dabiltza momentu honetan, langile euskaldunekin, euskara ikasteko prozesua lanpostu bakoitzerako modu batean sistematizatzea lortu dute.
Amurrion bestalde ariguneak jarri dituzte Euskaraldiaren idea aprobetxatuta, arigune finkoak, urte osokoak, Euskaraz funtzionatzeko lekuak, ez? Langile euskaldunek osatutako lekuetan, ataletan. Trebakuntzarekin ari dira, agurainen langile hasi berrientzako harrera protokolo bat egin dute, hizkuntza kontuetan zentratuta. Laudion neurri deigarri bat hartu dute orain, eta da, bueno, deigarria, claro, guretzako. udal langile guztiei, hau da, 157 langileri derrigortasun data jarri dizkiete. Denei. Bueno, egoerak baimentzen zuen hori egitea, plantilan jubilatzear dauden jende asko dago, eta horiek salbutsi dituzte, eta bueno, langile gazte asko sartu dira gaitasuna badutenak, beraz, ba, ez? 100% derrigortasun datak. Eta gero, itzulpen sistemaren alako egituratze bat ere egin dute, testu motaren arabera itzultzaileari bidaldakioke itzultzaileari zerbitzu hori eskatu alzaio, beste testu mota batzuen arabera ez, estandarizatuta baldin badaude ereduak adibidez ez, eta estandarizatu gabe badaude bai, itzultzaile automatikoaren laguntza ere hor dago, ez? Bueno. Ez dut uste gauza berritzailea direnik, baina bueno, praktika asko dira, ez? Eta lehen esan dudan bezala, tokian toki egokitzen direnak, ez? Orduan, bueno, hor dago, lagin moduan, ez? Nik esango nuke garrantzitsuena hori dela, ez? Osea, egin daitekela, baita, ez dakit, langile bakar bat euskalduna daukan udal txiki batean ere, ez? Gauzak egin daitezkela. Orduan, enuke asko azpimarratuko, bueno, ze alde dauden, ez? Eremu soziolinguistikoen arabera, administrazioan egiten diren lanen artean, ze lanak berdina dira. Kontua da, trena noiz hartzen dugun, ez? Guk lehenago hartu dugu, bueno, segun hundi begiratzen den, baina guk ibilbide luzeagoa egin behar dugu, ez? Eta, bueno, ibilbide luze horretan egin beharreko lana azkenean antzekoa dela esango nuke. Ados. Aipatu duzu baita borondatea. Borondate horrek sujeto desberdina dituela. Batetik, bueno, erabakia hartu behar direla. Bihar izango dugu, bueno, beste elkarrizketa bat udaletako ordezkari politikoekin. Eta, bueno, horre aterako da. Ez, azkenean erabakia hartu behar dira, baina aipatu duzun beste puntua da langileen borondatea, ezta? Zuen kasuan, bueno, aipatu duzu, baiengoen soziolinguistikoa edo da, bueno, udalaren egoera soziolinguistikoa laguntzen duela euskaraz lan egiteko, baina zein izan dira, bueno, estrategiak pertsona horiek euskaraz lan egiten az daitezen, ezta? Ze behar ikusi duzu, ze nola gaitu hori, gai hau ere biharre atarako da beste mainguru batean, ze, bueno, gauza bada gaitasuna, bestea daia nola jarri pertsona horiek euskaraz lanean. Zein izan da zuek, nola egin duzu bidea? Bueno, ba, gaur gozean beste klabe bat entzun dugu baita ere, ez? Da, hauke horri ere heldu izan diogu, Albak aitatu duen bidetik, enplegatu publikoak ez daukagu horren besteko tarterik esateko zein hizkuntzatan nahi dugun lan egin, ezta? Orduan guk, bueno, ba, nolabaiteko behar horri ere heldu diogu maila teknikoan, euskara zerbitzutik, baita ere babes, arduradunen babesa ere izan dugulako horretarako, ez? Orduan, bueno, erresistentzia, ba, asko lan egin izan dugu ba, pertsonakin, eta, bueno, ba, esango nuke, teknikari guztiek, arlo guztietako teknikariek, euren lana euskaraz egiten dutela gaur egun.
eta bueno, gaur egun eta azkenengoko urte luzeetan. Orduan hori lorpen, esango nuke lorpen kolektibo handi bat izan dela. Esango nuke langileek eurak ere asko inplikatu direla horretan, ez? Enuke esango arazorik izan ez dugunik, noski. Baina hizkuntza eskakizunen tresna, baita ere hain kritikatua den tresna askotan, baliagarria izan da. Eta derrigortasun data izatea nolabaiteko behar izan hori maigainan egon da. Orduan, bueno, askotan ez da egon beste aukerarik. Osea, ez dugu jarri maigainean txostenak euskeraz edo gaztelaniaz egin ditzakezu. Txostenak euskeraz egin behar dira. Beraz, jendea prestatu egin behar izan da, langileak prestatu egin dira horretarako, ez? Hizkuntza eskakizuna ez da izan tiraderan gordetzeko paper polit bat. Azkenean, izan da, bueno, lanerako trebakuntza bategaz osatuta, lanerako tresna bat izan da. Eta guk esate baterako, hasierako momentutik langile barri bat, edo langile barriek sartzen direnean, horri ematen diogu garrantzia handia, ez da? Bai, aurkezpen bat egiten dugu, daukagun araugintzaren inguruan, dauzkagun plangintzen inguruan, dauzkagun ohituren inguruan, eta bueno, bide hori ere oso eraginkorra izan da, hasierako momentu horietatik baita ere langileak jakiteko, hemen euskeraz lan egiten dela. Azkenengoko urteetan eta belaunaldi aldaketarekin ikusten ari gara esate baterako lehen baten batek esan dago, ez da, herriko, zuk esan duzu ez da idoia, herriko jendeari ematen zitzaiola edo eman nahi zaiola lehentasuna udal enpleguak eskuratzeko orduan, ez da? Edo udalaren bat bitartez sortzen den enplegua lortzeko orduan. Bueno, Bermion gertatzen ari dana aspaldi honetan da, kanpotik etortzen ari dala jende asko, eta hizkuntza gaitasuna ez da behar bezalakoa. Eta badago kolektibo zehatz batean, esango nuke udaltzainen kolektiboan, orain hautaketa prozesua aldatu dala eta ez dala herrian egiten, eta horrek eragin haundia izan du eta izaten ari da. Orduan, klaro, ondo prestatuta ez dauden langileak kontratatu ezkero, gero lanpilo bat dago, nahi baldin badugu lan hizkuntza euskara izatea, langile horiek behar dan moduko prestakuntza eskuratzen, ez da? Estrategia desberdinak erabili izan ditugu, baina oinarrizko bat edo garrantzitsu izan da, nola baiteko behar izana sortzea. Ados. Baina, zaipatu duzu, lehen egia da eman dituzula ja gako batzuk, batzuk laudioko adibidea, zehute hori adingote derrigortasun datei dago gienez, eta gero eman dituzu gero bestelako, ezagin zeu zeren azteko dakazu, nire beste pratika batzuk erazaldu dituzulako, zeu zeren azteko edo? Guretzako betiko erronka edo ez dakit, erronka tradizionala esan dezagun, ez? Langile elebidunez hornitzea izan da, ez? Udaletako langile elebidunen presentzia orokortzea, ez? Batez ere goiko postuetan, eta hori. Eta horretarako, hizkuntza eskakizunen sistemak funtzionatu digu, kontua da, ja, gainditzeko puntuan gaudela, inkluso gu ere, Araban. Hau da, indizea markatzen duena baino langile elebidun gehiago dauzkagula hainbat lekutan, ez? Hemen Gorbeialdearen egiten duen lan, eta nik horre buruz hitz egingo dut, badakit beste leku batzuetan ez dela horrela, baina. Baina, sistema horrek esango nuke bere ibilbidea egin duela, oso
probetxugarria izan dela, baina hor dagoela. Gero hor niri klabea iruditzen zait Maiteke aipatu duena, eta da hizkuntza eskakizunak lanerako tresna moduan ulertu behar ditugula, ez? Jo, bueno, badakigu denok, ez? Betidanik, eta bueno, galetu prensari, ez? Ze iritzi daukan sistema horri buruz, eta lanpostuak lortzeko, bueno, lanpostuak lortzeko bide moduan bakarrik aztertu izan dira hizkuntza eskakizunak, ez? Edo tratatu izan dira askotan. Bueno, ez da hori, ez? Eta betikoa da. Orain, lanpostuan bertan jarri behar dugula zentralidadea, ez? Hau da, sistematizatu behar dena lanpostuak eskatzen dituen praktika linguistikoa direla, ez langile elebidunak bermatzea, ez? Oinarri hori suposatzen da badaukagula, badakit leku askotan ez dela horrela, baina lan elebiduna dela orain sistematizatu behar dena, ez? Eta orduan, gako horri garrantzia emango nioke, Maitek esan duenari, hau da, hizkuntza eskakizun badaukazu, horrek azterketa komunikatiboaren arabera jarduera batzutan, edo, bueno, jarduerak euskaraz egiteko gaitasuna ematen dizu, beraz, aurrera, ez? Bueno, hortxe, hausnarketa txiki bat. Bueno, badakagu arazo bat, denborarena. Orduan, oain eskatu behar dizuet, aurre ikusi gabeko zerbait egitea. Bueno, bagenuen ere hitz egitea euskara zerbitzuez, bagenuen hitz egitera, alegia jarri genituen puntu interesgarriak, bueno, ba, euskara lan egitea enonurak, eta nik bai eskatuko dizuet, pare bat minutuan, aipatu dituzu oztopoak, eta ez da, bueno, oztopoa azimarra jarri nahi dugula, ze, bueno, argi dago oztopo batzuk goizean igo jaurreatu dituela, baina bai, bueno, non ikusi dituzuen orain aukerak, berbion oso oztopoak ere noski, agazu egea aipatzea, baina aukerak eta erronkak eta manez zuri ere bigalderetan edo zera jarreta geneukana, ba, baterak hartza gero, pare bat minutuen nahiko genukelako ea zeo galderaren bat edo dagoen, bai oraingo, bai lehengo elkarrezketaren bueltan. Orduan, bueno, zoia, 2021 gaude, bueno, hain egia da, ze oztopo izan ezakegun, non ditugun erronkak euskaraz lan egiteari begira, zuen kasuan bermatzeari begira, legia horla jarraitzeko, zuen kasuan urratze gehiago emateko. Egia da, gaur egun inoizko lege babes handiena daukagula. Hugu ohituta egon gara beti zirrikituetan lan egiten. Zirrikitu handik, eta mendik, eta mendik, eta mendik. Orduan, bueno, ba, hori bada berme bat, ez da, ba, alde batetik. Baina gero beste alde batetik nik ustoton txe momentu honetan oso, oso une delikatuan gaudela. Ze, gure jardun haundiena izan da euskeraz lan egitea, baina administrazio elektronikoa dala eta ez dala, eta plataforma guzti horiek behartzen gaituzte hizkuntza bietan lan egitera. Orduan, nola egiten dugun hori, ba, azkenean itzulpenaren bitartez. Gure itzultzaileak erderatu egiten du. Ez du euskaratzen, oso gitxi euskaratzen du. Ba, batez ere, erderatu egiten du, ba, baldintza pleguak erderaz ere argitaratu behar direlako, osea, dana argitaratu behar dalako gaur egunean, gaztelaniaz gardentasunagaitik, plataformatara igo behar dalako, orduan, bueno, beste alde batetik ere aukera ona izan da itzultzaile neuronala, ba, momentu honean etorri da, hain zuzen ere, ze itzultzaile neuronalari esker, ba, itzulpen lana ere aldatu egin da. Aldatu egin da, ba, gaur egunean batez ere, ba, ba, bueno, zuzenketa lana egiten du. Itzultzaile neuronalak, ba, bueno, berez, berak egiten du lanarik haundiena. Baina, bueno, baina guk euskera zailean lau langile osatzen dugu euskera zaila, itzultzailea bera dago gainezka lanez. Eta, bueno, ba, hori izan da azkenean, ba, elebitasunerako
bide bat hasi beharra izan dugulako. Orduan, bueno, aukerak, ez dakit, ontsi momentuan lan hizkuntzaren etorkizuna, bueno, uste dut itzal asko dituela. Bestalde batetik baita ere, ba, kontuan izan behar da, ez garela horren beste, salbu espen bat garela, azkenean lan hizkuntza guk daukagun neurrian, behintzat, lan egiten dugun udalak, ez? Eta ez bakarrik udalak. Orain dela gutxi arlo sozioekonomikoko teknikariak esaten zigun, ba, Foru Aldundiko bilera batera joan zala, eta dana gaztelaniaz egin zala. Orduan, askotan, nik uste dut, guk garatu dugula nolabaiteko harrotasun bat baita ere, ez? Ba, gure udalaren barruan, ez? Langileak harro sentitzen dira, ba, kapaz direlako beste administrazio batzuetan ikusten ez dana, hau da euskaraz lan egiteko gaitasuna daukatelako eta egiten dutelako. Baina beste alde batetik bakardade irla sentimentu hori, ba, oso gogorra da, hori uste dut horri arreta jarri behar diogula, ezta? Saretze lana garrantzitsua da eta uste dut saretze lan horri garrantzia handiago eman behartzaiola. Ba, badaude ba iniziatiba batzuk azkenaldian Jaurlaritzak planteatu dituenak, baina oso moteldoa soilek ere. Ako batik etorri direnak, baina oso motel, behar bada beste garapen maila baten dauden beste udal batzuetarako, ba, onuragarriak izan daitezke, baina lan hizkuntza maila aurreratuan ari garen udaletarako, ba, labur geratzen zaigu hori neurria handi batean. Orduan, aukerak badaude, aukerak badaude, baina oztopoak ere hortze ditugu. Orduan, bueno, ba, ia hoien artean, ia itxasontzia zelan mugitzen dugun. Iso ginen moduan. Eta zelan, zelan aurrera egiten dugun, ez da? Ederto, Manez, laburki? Bai, bueno, labur, ez. Maitek aipatu da administrazio elektronikoa, nik hori azpimarratu nahiko nuke, ze berez aukera izan behar zuen, ez? Ez dakit, tramitazio elektronikoak beti dakar estandarizaziorako errestasun bat, edo, bueno, gauzak elebitan egiteko erosotasun bat, ekarri beharko luke, baina araban behintzat harrapatu gaitu, beti bezala harrapatu gaitu berandu, ez? Euskara zerbitzuak. Bueno, egiturazkoak ez garen zerbitzu hori, ba, askotan pasatzen zaigu, ez? Bueno, egiturazkoak konsideratzen ez gaituzten zerbitzu hori, ez? Orduan, pena bat izan da, eta aurreratu izan bagina gauza asko lortzeko aukera egongo zen hor, baina, bueno, ba, oztopo bat, iruditzen zaigu momentu honetan, eta buelta ematea kostatuko dena. Ze administrazio elektroniko eredu asko daude, eta programa asko, eta bakoitzak bere espezifikazioak ditu, eta, bueno, hor lan pilo dago, lan berri pilo bat, ez? Gero bestalde, lehen aipatu dudan gauza bat, beste oztopo bat, eta da, aldaketaren kultura falta hori, ez? Eta da, ba, bueno, arduradun batzuk esango dute, langile elebidunak baditugu, bete dugu gure indizea, gure kupoa, eta listo, ja, listo, ez? Bueno, baina badakigu hor zer egin behar den, ez da? Bultza, langile elebidunek euskaraz lan egitea ez dutela bermatzen konbentzitu jendea, bueno, oztopo bat hor. Eta aukeren artean, ba, pare bat, igual. Guretzat aukera bada, herritarrak dira aukera bat, zerbitzua eskatzera datozenak, gero eta presio handiago egiten dutenak administrazioetan. Hau da, zerbitzu euskaraz jasotzeko eskatzen dutenak, ez? Eta, bueno, oso modu puntualean baldin bada ere, eta sistematizatu gabe baldin bada ere, administrazioak erantzun egiten du, ez? Bere hutsuneekin eta akatsekin, eta
Eta, bueno, erantzuna ez da orokorra, baina bai, erantzuten du ez. Orduan, guk hori baliatu beharko genuke aukera hori. Eta beste aukera bat dira langilea beraiek. Hori ez nuke alde batera utziko, ez? Belaunaldi aldaketa dago administrazioan ere, hori gun nire inguruan mintzat ikusten dut, erretiro asko, langile berri asko, eta bueno, ez da orokorra, baina langile berriak, berriek gaitasunaz aparte, gaitasun hori erabiltzeko beste beste borondate bat daukatela esango nuke, edo seguruago sentitzen direla, edo bueno, beste zera bat daukatela, ez? Eta bueno, nik uste dut kendu beharko genukela burutik ere bai, ba bueno, administrazioan dabiltzan langile guztiek eta perfila daukatenek, ba ez dutela euskara erabili nahi, edo ez daukatela horretarako bakarrik erabiltzen dutela, edo erabili ba, ez dakit nola esplikatu. Ez dutela beren tituloa beren lanarekin lotzeko borondaterik, ez? Bueno, denetik dago. Eta, bueno, nik ezagutzen du jendea, esaten didana, lanean bakarrik daukana aukera euskaraz egiteko, ez? Adibidez. Edo dokumentu elebidun bat sortu duena lehenengo aldiz, eta, bueno, satisfazio handia izan duena, ez? Dakienak erabili nahi du. Hori ere badago, ez? Zeo zertarako dauka ezagutza hori, eta ezagutza hori ikusten duenean erabilgarri, ba bueno, posa ematen dio, ez? Posa ematen dio, ez bakarrik euskaraten ikareari, ez? Baina, hori aukera bada, langileak aukera badira. Ze beraiek gabe ez dugu ezer egingo. Bueno, ados, a ver, enaz behiatzen gaur dubiak eta amar dira ja. Ez dakitez, galdera igual asko dongo dira, baina labur joan behar du, ez dut, bueno, a ber, Patxi. Bueno, azkenengo bi ordutan idei asko entzun ditugu oso garrantzitsuak, eskarrik asko lauoi, ekarpen egiteagatik. Baino ideia guztien artean nik bat azpimarratu nahi nuke, bat nabarmendu nahi nuke. Ez dut hitz egingo elefantiaz manez, Bueno, broma da, Iñaki, gure Iñaki botatako ideia bat azpimarratu nahi dut, hizkuntza politikak azken batean gizarteak aldatzeko prozesua dira, arnaz luzeko prozesuak. Orduan nei ere Iñaki bezalaxe erabakigarria iruditzen zait udalek prozesu hortan daukaten jarrera, eta batez ere jarrera urratzaile hori, Soziologian datuak diote gizarte eraldaketa prozesuetan gizartearen 20%ak jarrera urratzaile hartzen duela, 65%ak jarrera jarraitzailea eta 5%a aurka dago. Adibidetxo bat jarriko izuet, gaur goizean Donostia etorri naiz, kotxe hemen atzeko aldapa hortan aparkatu dut, eta joan naiz makinara txartel hartzea. Itzalita zegoen makina, eman diot, sakatu diot botoiari, eta piztu da, eta euskeraz azaldu zait. Niretzako hori da jarrera urratzailea. Eta Donostiako zea guztietan, joate mazeate, eta pizte maezue, euskeraz azaltzen da. Kau, horrea txartel bila juten den herritarrak, baldin bada jarrera jarraitzailekoa, eta elebirnoa baldin bada, segurasko, txartel hori euskeraz aterako du. Nik uste dut, hori dela garrantzitsuena. Hori da, udalen hizkuntza politikaren giltzarritasuna. Ze jarrera hartzen duten. Mila esker, Patxi. Beste zerbait ados bagera gaitezen hasierako eta amaierako ekin, ez? Patxi gaipatu duen izaera urratzaile hori, eta ari goizean Alba gaipatu duela, zera ez, modelikoa dela azkenean, udalen jarduna, azkenean erreferentere badielako. Uste dut, azteko eta amaitzeko esaldi biribiak izan diela. Lauretan jarraituko dugu, atera da hemen egoitza detonikoa, hizkuntza teknologia, horko iraultza, eta buen hortik ere isako bikide,
izango ditugu horretaz hitz egiteko, eta gero ja urrats praktikoi dagokienez UEMako koordinatzaile izango dugu. Honegin, eta lauretan elkarrik usiko dugu. Mila esker manez, eta hurrengora arte. Eta mila esker manez.